agurtzea. Zuek lasai egon ez da izango, tailerra bezain luzea. Bitalde gaude eta tokatzen da, zuei ongi azaltzea. Guk zer den ongi kantatzea eta beraiek zer den galtzea. Hirukotea gatoz gaurkoan, Julen, Joar ta Erika. Gaurko honetan hirurok dugu, bertsotarako irrika. Eta ea gure artean, sortukote den kimika. Ea gaurkoan osatzen dugun, nahiko saioska polita. Urretxuarrak etorri dira, eta pozik gaude beraz. Baino bakoitzak seguru egon, behar du bere lekuaz. Protagonistak zuek zarete, beraz lasai hartu arnas. Gabon guzioi gozazazue, doinu neurrita errima. Horretarako atxaldekoa behar dute gogoratu. Hasi aurretik kontu txiki bat, nahiko nuke aklaratu. Berakoa naiz baina lesakar, bezala behar dut kantatu. Beraz gustoko ni banauzue, lasai lesaka bozkatu. Gora lesaka erran behar dut, eta hori izan argi. Baina gaurko honetan nabarmen, gelditu eginda Xabi. Atera da bere taldeakin, eta bertsuak kantari. Gaur gure artin bihurtu dela, denon artin bertsolari. Zer errango dut lesaka dela, talde on eta ederra. Nafarroko txapelduna Julen, dugu taldeko liderra. Beraz borrokan ibil ditzagun, eskuina eta ezkerra. Txorradak utzi alde batera, eta hasi berri gerra. Elika Joar ta zelaietan, hirukote kaskarinan. Lengo porrota mendekatzeko, gaur ekarri dugu grinan. Entzulegoa barnetegitik, ez da jende ez jakina. Hizkuntza landuz pasa dezagun afaloste atsegina. Ari gera gaur,
saiauko gera bertso kantatzen, zuei ondo eta ozen, gure mingain ta zuen belarrik lagunak egin daitezen. Hau da haupena, bukatu zaigu, barnetegikoen gala, mikrofonoa, metro batera, koral batean bezala, baina ze ondo ta ze ederki, erabat profesionala, ata oroitu bozkatzerakon urretxuarra gerala. Gogoan hartu, saskira sartu, urretxuarron txartelan, naiz eta hemen gaizki kantatu ezin da izan bestelan, ea ez deun orain osatzen, bertso saio bat ustela lehenago argi ikusi baita bertsotan badakitela. Bailentxeago aritu dira, ondo segi eta segi, ona igota kantatu dute, asko gustatu zait neri, bai oso ondo egin dezute, bueno igual ondo egi, zuen ondoren jada sentitzen gera bertsolari erdi. Urretxutikan lesakaraino, ordu bete eta piku, gero bidean hiru patrulla ta 17 istripu, bertsolaritzan eta hizkuntzan antza diet nik aurkitu, kostatzen denak gehienen emaitza onak bai ditu.